agurtzanen naiz, Legazpitik nator, gu Makatza baserritik gatoz. Gure, saltzen dugun azkenen produktuak dira ogia eta gazta, batez ere gaztatik, gure hartalde batetik bizigea, eta azokara gatozela urte pila badia zen amona hasi zen. Ez dakigu esaten zenba denbora, gutxi gora bera, baina uste dugu 50 urtetik gora izango diela. Eta amonarekin etortzen nintzen, oso umean nintzenen, hemen saltzaile pila bat egoten ginen, eta bai, gogoratzen dut, ez nintzen oso gustora etortzen, umetako lan polita ez da izaten. Gero amak hartu zen releboa, urte askotan egon da ama, eta joan zen urtean edo, ni hasi nintzen berriz jarraipen bat ematen baserriko negozioari. Asko hobetu dute edo politago dago, itxuraz politago dago, eta erakargarri da, baina gero salmentei begira ez dakit horrek salmenta gehitzen ditun. Jendea etortzen den turismoa egitera eta turismora datorrenak erosketa azoka hartu behar dute asteko erosketa gune bezala, eta horri falta zaigula uste dut. Eta gazterik ez dago. Oso gutxi eta pixka bildurtuta egia esan. Gure salmenta puntu garrantzitsuena da eta, kezka pixkatekin begiratzen dugu azokan egoerari. Egia da gauza hauek laguntzen dutela, jendea erakartzen, baina salmentetan ez dakit nik hainbeste haino nabaritzen dugu momentuz. Ni eskoitiko ipintzako non. Lehenengo etortzek itxinan trenean. Da, oin kamionak intortzen hon. Bien bitartean, furgoneta egin ama gehiena etorri dana izan den, onera azokara. Arela zionean, bakarri matea zin behar, da, ni honea eta arreba eskoitirako teunan. Da, hola segitu zon hau. Berrota mak bat urte izan goitu nonuz, gero zahartu ingaitun da, hazi gazteri ingitxina baina. Eta erabili berri zen ditzen hau, lehenengotik berdurea barri biltzen ginena. Gero berdurea eta landarea. Da, oin berdurea, landarea eta lora batzuk ekartzetxin hau, danetik, aldan dana. Hola izan den gure etorri dira. Eta oin pixka eta errezago etortzen den, lehen ni gaztean itzanean etortzetxinan urretxura trenean, da zaldi eta kargu egin honea. Plazara. Eta momentu bat izan honan, arratzaldean merkau egitezan hemen. Eta orduan gutxiko zazpitago trenean eta horri eta iluntzeko zazpitak eta goan. Uno itxinan behera. Eta hola bueltak eman itxina azokak. Ni nahi Rosario Zaldua, Sagazkai baserrikoa, azoka etortzen naiz ogi estaltzea eta batzako produktu batzuk bai. Ibilbidea, nire senideek esaten dute, ni baino 18 urte gehiago dauzkienak eta 17 gehiago dauzkienak, eak ezagutu zutela nire amona Franziska Sagazpekoa azoka etortzen zala saltzea. Eta orduan azoka hau ez hementzion hemen eta itementzan azoka urbe eta botikako arkupe horietan. Ekartzen zuen zerbait saltzea, etxen zion gauza gutxi batzuk, oliaskon bat, o konejun bat, zeona. Orduan oliasko eta konejuk bizik ekartzen zian. Eta gero nabe berri hau egin zanen, zizian ere gurasok, eta berdin, beti ez zian etortzen saltzea, zerbait zegoen, Aita eta ama, ni akordatzen naiz, ni laguntzen niela 10 urte nitula, laguntzen nien, zerbaitetan, gustatzen zitzaidan. Eta aprobetxatzen zuen, asteko konprea eiteko azoka etorri saldu eta gero konprea eitea asteko etxeen behar zana. Oin dela 55 urte, ez 50 urte, nire aitzazana pentsatu zuen ogi batzuk egitea. Orduan baserri guztietan egoten zen labea eta ogi batzuk egin eta probatzea saltzen zen o ez. Eta ikusten zuen, erteria baziola. Eta hola, egon zen 3 urte hola eta gero gesotu egin zen. Eta hasi zian nire koineta eta nahia azoka etortzen. Nik bai pixka laguntzen nien. Eta gero gure hil zen 1982 eta eukidu beti familiko lana izan da eta eukidu beti familiko laguntza, hiloak eta batak eta beste lagunduta.
Josutxo mendia naiz, Altzibar baserritik natorre, baserri ez da eman daukeu eta ez da denbora asko Zumarrako feringianik. Pare bat urte hola izango dira, onuz etorri ginela, eta gu berduria saltze dugu, barazkik klase guztitakok, eta gure ezaugarri nagusietakoa izango litzake baridadea eta ekologiko nahiten deula. Zumarra etorri ginen, batipat bi arrazoi nagusia tio. Bat zapatu nahiten dela perie, eta guretzako hori oso garrantzitsu da, ze beste jende mota bateana iristeko aukera emate dio. Eta gero bestalde, lehen esan detena, ekologiko nahiten deulan, eta faltazan zehoz egitzaigun. Eta egia esan, 2 urte hauetan erantzune izan da ezin hobea. Oso guztua garen plaza honetan. 2 urte bamazkiu hemen lanen eta etorkizuneak gore giro politia ikuste dugu, plaza bizi bat ikuste dugu Zumarrakoa eta esperantzauta gare. Aurrera seituko duela eta guain arte bezala ahalik eta hobekin ginez. Gu Marine eta Udane gea, Zumarrako Agina auzotik gatoz, Martiamuno baserritik, eta duela 30 bat urte gure ama hasi zen azokara etortzen, eta duela 13 bat urte dugu hasi ginen. Ni 14 urtekin hasi nintzen laguntzen, Marinek 19 bat urte zituen, 18 eta ordutik gaur daino, ez? Eta ekartzen ditugu bai barazkik, frutak, gozoaldetik bizkotxoa edo eta mermeladare bai ekartzeu, lorak bai uda parte honetan, udaberri garai honetan, eta bertakoa eta garaien garekoa. Piskat aldatzen nahi dela iteko modua edo gu adibidez guk iten dugu baratza etxeako batez ere eta ekartzen dugu honea pixka bat eta lehen garai baten asko iten zanola. Oin ikusten dana gehiago igual jende berria hasi dana, aukera badao hasteko eta jendea ere gogoz ikusten da batzuk ofizio bihurtu dutela eta ja hortik bizidan jendea datorrela barazki horiek saltzea, ez? Eta diferentzia pixkat hori ikusten dut, baina hasten da jende berria hasi da eta hasten dana pixkat ofizio bihurtuta bere lan hori. Eta, hemendik dei nahiko genioke gazte jendeai ere animatzeko azokara etorri eta ze produktu dauden ezagutzea.